Kaixo, gaur kiba gura denez kiba ospatzera gatoz. Eta gaur esplikatuko dizueguna da kiba eta jazarpena zer den. Kiba eskola jazarpenako aurkako programa bat da. Eta jazarpena portaera mingarriak eta tratu humilgarriak egiten zaion pertsonari da. Naita eta behin eta berriz egiten denean da. Kiba bullying aurkako proiektu bat da. Eta horrekin bullying gelditu nahi dugu. Kibak segurtasuna ematen dugu. Gure eskolak kiba eskola da. Eta denak kiba errespetatzea nahi dugu. Kiba da bullyinga ekiditeko Finlandian sortu zen programa bat. Eta aizula kiba ikastola da. Jazarpena ez dugu onartzen. Kibak babesa ematen dugu. Pues kiba da errespetatzea besteei, ez egin burla eta gauza hori. Erakusten diguten zer egin ikusten egunean bullying kasu bat edo defenditu pertsonari. Eta erakusten digute txaginak izaten eta zer egin berdean kasu baten aurrean, irakasleei laguntza eskatzea eta ez izatea, ez apoiatzea bullyinga egiten duen pertsonera. Ez borrokatzea.